Esan behar nuen, azken 2 urteak ez direla errexak izan. Edozein mudantzatan bezala, mudantza honetan ere mugitu zaizkigu barrenak eta barrenak ez direnak. Ramonek esaten du, hemen ikusiko dituzuen kuadroak eta obrak, ez direla kuadroak eta obrak guretzako. Guretzako dira familia albumuna, dira gure familiko kideak. Da Eloisa Birramama, da Elito Osaba Aitona, esango dut. Eta da Amama Julia, Amama Juliaren erretratua. Dira familiako albuma, ze dira gure familiaren lekuak, gure familiaren oroitzapenak, gure familiaren bizipenak, Eta zentzu hortan, barruak mugitzen ditu, txikitatik azten ikusi gaituzten paretetan egon diren gure familiako kideak mugitzeak, Ausartuko nintzateke esatera, ez direla bakarrik familiako albuma. Esango nuke badirela ere, herri baten albuma, zentzu batean. Herri baten memoria, bai Gezalaren obretan, baina baita beste artisten obretan ere, museo miragarri honetan ikusi daitezkeen belaunaldi garrantzitsuaren kuadroetan gordetzen den albuma, herri baten albuma. Eta horrela aldarrikatu nahiko nuke usten badidazue. Bilduma hau iritsi baldin bada honaino, bilduma hau erakusten baldin bada hemen eta ekarri baldin badugu museo honetara, izan da jende askoren lanagatik. Baina azpimarratu nahiko nituzke 2 pertsona 2009an hil zirenak. Bata gure ama Rosalia Etxebarria eta Etxebarria Gezala, eta bestea Amama Julia Gezala, gure amama eta konplizea izan dena bizitza guztian zehar. Eta beraien gandik jaso dugu obra hau, beraien gandik jaso dugu album hau, eta beraien gandik dakigu zeinen garrantzitsua den, eta zeinen garrantzitsua den berau mantentzea eta erakustea. Amama Juliaren lana azpimarratu nahiko nuke, Julia Gezala, Antonio hiltzenean, Gardokin bizi ziren orduan, Gardokiko pisu handi batean, eta Antonio hiltzenean berari ere mudantza bat egokitu zitzaion. Esku batean Ramon, eta beste eskuan Rosalia, nere ama. Bera bakarrik mugitu behar izan zuen obra guzti hau, eta etxeark gordetzen zuen guztia. Amamak beti gogoratzen zuen eta kontatzen zuen ia malko artean. Pentsa, amamak bizi izan zuen erbestea, amamak bizi izan zuen goizeko izarran erbestera joan behar izatea iesi, baina berarentzat gogorrena etzen hori izan, gogorrena izan zen mudantza hori egitea. Eta mudantza hortan batetak ze gauza galduzian, horregatik agian bere negarrak. Bizitza laburra da, baina paradogikoki denbora ematen du dena egiteko, den hori egiteko pentsat. Eta Antonio Gezalaren kasuan ere halaxe da. Eman zion denbora gauza asko egiteko. Eman zion denbora partaide izateko Bilbo amultsu hartan. Segurazki Euskal Artearen belaunaldi interesgarrienetako baten parte izateko. Eman zion denbora ezagutzeko gaur egun Euskal Artearen persona importantenetarikoak izan direnak. Eman zion denbora ezagutzeko nazio artean oso ezagun eta oso garrantzitsu diren artistak, Delonea aipatu da, baina beste asko ere bai. Ezagutu zuen gerra, ikusi zituen nazionalak jaisten ibaiaren bestaldean, eta Manu Sotarekin batera ihes egin zuen erbestera. Ezagutu zuen erbeste hura, Paris, Chateau de Belua, ezagutu zuen Eresoinka, eta ahalegin apurrak Eusko Jaurlaritza garai hartan, eta Euskal artea eta artistak nazio artean ezagutzera emateko. Eta ezagutu zuen itzultzea zer den, baina itzultzea jadanik aldatua zegoen Bilbo batera, 40. hamarkadan. Eta itzuli zen, eta ezagutu zuen Bilbo hura, Bilbo ilun hura. Ez zeukana zerikusirik gerra aurreko Bilbo loriatsuarekin. Bizitza laburra da eta denbora ematen du dena egiteko, eta kasu honetan museoan ikusiko dituzuen obrak dira Antonio Gezalaren kasuan den horren zati handi bat.